Igarobide edo trantsizioak etimologikoki edo berez terminoak berak esan nahi du testuinguru batetik besterako aldaketa. Ikuspegi ezberdinetatik aztertu izan da, bai psikologiatik, soziologiatik, antropologiatik eta noski baita hezkuntzatik ere ez. Hezkuntzan igarobidei buruz hitz egiten dugunean, bi mota edo bereizi ditzakegu, alde batetik horizontalak edo izango lirateke eta horiek lotuta daude egunerokotasunean gertatzen diren aldaketa horiekin. Eta beste alde batetik, eta agian ezagunagoak zaizkigunak denoi, igarobide vertikalez edo hitz egin dezakegu. Horiek lotuta daude, etapa aldaketekin, ziklo aldaketekin edo ikasturte batetik besterako aldaketa horiekin. Igarobide prozesu hauek errazteko, azken finean eskola bakoitza eta pertsona bakoitza ezberdina danez ez dago formula magikorik edo ez. Baina badaude alderdi batzuk, bai literaturaren errebisiotik eta gure ikerketatik atera ditugunak eta jarraian horietako batzuk partekatu nahiko nituzke. Alde batetik interesgarria litzateke etapa eta ziklo horietan ematen diren aldaketa horiek bai haurrentzako, gazteentzako eta baita beraien familientzako ere ea haustura handia suposatzen duten edo ez jakitea. Informazio asko transmititzen den arren, komenigarria dela haurrek, nerabeek eta familiek behar duten informazio hori eskaintzea. Hirugarren ideia, ekintza formal edo informalak izango lirateke, aurretikan pentsatuta daudenak eta horien artean egon daitezke adibidez mentorentzak, bai haurren artean eta baita familiekin aurrera eramateko. Interesgarria litzateke testuinguru zaharreko alderdi batzuk berrira ekartzea, pixkanaka aldaketa horiek modu gradualean ematen ari direla ziurtatzeko. Alde batetik igarobideak ez dira momentu puntual batera mugatzen diren prozesuak ez, konplexuak dira eta bizi-bizirik dauden prozesuak dira. Haurretan nerabeen ongizate eta arrakastarekin lotuta dauden prozesuak dira. Erronka izan arren, zaindu ezkero ikaskuntzarako eta garapenerako aukera bezala ulertu daitezke. Eta beraz, komunitate osoaren parte hartzea funtsezkoa izango da prozesu horiek aberasgarriak izateko, zaintzatik eta denen ongizatetik bideratuta.